Kaixo, berria egunotan jarraitzen ari da zuzenean Ukrainiaren aurkako Errusiaren erasoaldia eta bueno, Ander, ikusi dugu gaur nola sartu dan Errusiako tropak sartu dira ja Kiev hiriburuan eta bueno, badirudi azkar antzera iritsiko diela gobernuaren eta parlamentuaren egoitzetara. Gero ikusi beharko da zer gertatzen den. Bai, zuk esan duzun bezala, badirudi gobernua, gobernaren egoitza eta parlamentu hartu nahi dutela. Eta, bueno, badirudi ere gerra azkarra izango dela, bi eguneko badirudi. Aldagai guztien arabera ematen du ostiral atxalde gauerako maitu daitekela. Eta horren ikusteko dago zein den Errusiaren plana. Ez dakigu zehazki herrialde osoaren kontrola hartu nahi duen, zer Ukraina oso handia da. Ikusi beharko da ere zer egingo duen Ukrainako gobernuak. Gerta daiteke bestera joatea edo mendebaldera ies egitea. Justuki herrialdearen zabaltasun hori baliatuta, agian mendebaldera joatea. Zori dago Errusiatik urrutien, eta agian denbora gehien beharko lukete ara joateko. Eta ikusteko dago ere egoera horretan erresistentzia sortuko den Ukrainan. Agian herrialdea bitan zatitu daiteke, mendebaldea Ukrainako gobernuarekin eta ekialdea agian Errusiaren kontrolpean. Hori denak hipotesia dira, baina gerta daiteke. Eta orain ikusteko dagoaren nazioarteak nola erantzungo duen Errusiaren garaipenaren ondoren. Bai, oraingoz ziurra dakigun bakarra da zigor ekonomikoetara joko dutela. Ukrainiak gaur goizen esan du bakarrik utzi dutela, militarki behintzat. Eta Europako Batasunak eta Estatu Batuek iragarri dituztena dira zigor ekonomikoak. Bruselak esan du Errusiaren ekonomiaren 70%-ari eragingo diotela orain arte hartutako zigorrek. Estatu Batuak zehazki diru kontuak eta izoztu dizkie eta bankuei debekatu egin die Estatu Batuetako merkatuan sartzea. Hori bai, zigor horiek maiatza bukaera arte ez dira indarrean sartuko. Errusiak bere mugimendua egin du. Esan du, bueno, zigorraekin ez da torrela bat, baina bere ekonomia bideratuko duela ekialdeko herrialdeetara eta hor berreskuratuko duela mendebaldeak egingo dion kalte hori. Eta zuk esan duzunaren arira, badirudi oraingo estrategia dela zigor ekonomikoak eta badirudi hortan jarraituko duela. Eta horrein ikusteko dago zeintzuk izango dira. Bai, eta baita ere aurrerago krisia jarraitzen baldin badu gogorragoak hartuko ote dituzen, ze aukera hori ere ez dute baztertu. Bai, ez Putinen kontrako zigor bat, ekonomikoa edo... Bai, edo bere inguruko oligarken kontrako neurriak, hori ikusi beharko dugu. Ukrainan bertan, Zelenski dakigula, oraindik Kieven dago, eta badirudi gainera Lavrovek, Errusiako atzerri ministroak esan duela, oraindik ontzat ematen dutela oraingo gobernua, Zelenskiren agintaritza. Nahiz eta, bueno, beraien azken asmoa izan, nolabait ere beraien aldeko gobernu bat ezartzea, edo oraingo gobernua beraien aldera jartzea, ba, bueno, badirudi elkarrizketa bide bat ere egon daitekeela. Bai, Errusiaren ofensiba hasi zenetik, aipatu dira aukera batzuk, adibidez, Minskeko hirugarren akordio bat egitea, edo Zelenskik Donbasen independentzia aitortzea, Putinek eskatu bezala. Baina egoera nola dagoen ikusita horrek zaila dirudi. Eta justu eraso hasteko Putinen argudioetako bat izan da Donbasen egoera. Zer argudiatu bai du Minskeko aurreko bi akordioak Kievek ez dituela respetatu. Eta egia da, azken 8 urtetan bombardatu du eremu hori. Eta bueno, praktikan esan du gobernuak bere herritarrak bombardatu dituela. Eta bueno, Putinek aitzakiari edo arrazoi hori baliatu Ukrainan sartzeko. Horre bide bat, erdi bide bat izan daiteke agian Errusiak eskatzen zion Ukrainari ez neutraltasuna bermatzeko, ez sartzeko NATO-n ez Europako Batasunan eta ekiditeko atzerriko armak egotea bere herrialdean. Agian hortik ere jo dezakete negoziazioek. Eta negoziazioak egiten baituzte, orain indar harremanak ez dira lehengo berberak. Errusiako armadak Ukrainaren kontra baldin badu, ba, Putinek irabazteko du negoziazio horietan. Hori ere ikusi beharko da.
Negoziazioez aparte ikusi beharko da ere Errusiako armadak zer egiten duen. Hau da, behin Kievera sartuta eta gobernu eta parlamentu hartzen baldin baditu eta aurrera joaten ez baldin bada okupazio hori denboran luzatuko te duen edo behin bere indar erakustaldia eginda atzera mugatara erretiratuko ote den. Horrek ere eragingo du segurtasun alorrean Europa osoan. Bai, hori da. Azkenean Ukrainaz gain ere ondorioak izan ditu ofentsiba honek eta labur esan da Europako segurtasun logika aldatu duela eta horrek ondorio asko ditu eta ziurrenik negoziatu beharko da ze segurtasun logika beharko den Europan. Eta bueno, Putinek erakutsi du Errusia kontuan hartu beharko dela segurtasun negoziazio horietan eta logika berrian eta irtenbide bat izan daiteke batez ere Europako batasunarentzat estatu batuen aterki horretatik ateratzea eta Errusiarekin zuzenen negoziatzea. Eta horrek esan nahi du Europaren artean negoziatzea eta adostea Europaren segurtasun logika. Eta estatu batuek ez zer esanik ez edukitzea negoziazio horietan.